Ez ni ez naiz zure anaia, erantzun zion Aseri. Kategoria behin maitagarri sartu zen John Zikin. John Zikin gelan eta hori nola da posible? Ea, nork jarraitzen du?
zaude isilia, izana. Ez esan horrelako gauzarik umeari. Osea, hau da, en plan, hau pentsatzen dira. Zer gertatzen da? Zer nahi duzu galdetzen xolapen baleatu komunikatzen? Horoko jaunak erantzun nahi duen xolapen. Ezagun bat entzun zuen tximiniko zulotik zetorren eta galdezkari zitzaion. Jausiko naiz, alaz naiz jausiko. Joselontxok zirkinik egin gabe botazion erantzuna. Ematen. Negi animaliak gustatzen zait. Batez ere, intsektuak eta nekaztak. Txitak, oiloak, txalak eta txerriak ere bai. Izarrak eta urrutiko gauzak ikusten dizki astronomi. Etxean piperiak baditu eskola. Bertara joan amari piper batzuk eskatu eta tapa. Eta ilunak inorkezuen basajaun erasogatu diren berririk baina. Euren altuera, itzela, euren indarrak, euren urruntziak han erretako ardi oso-osorik jan zuen tartan. Hil biharko, esan zion patxiliza joari, ardikia jan, jatenak izan tartean. Hartzena berdurre zikara ziren, eta galdera bakarra baita ziren, gogo pasatzeko, horiek bat egalgo, azko zoien ezen, emango adikirazu? Bai, emango dizut, esan zion ostalariak. Ohera joan baino lehen zera esan zion Mikelek ostalariak. Pentsiun bat batzuk autobusez joaten dira eskolaraino. Herrian bertan bizi diren arren. Ni berriz hemendik baserritik. Gainera, igual bazekiat nik zein dendatan joango den ire aita. Eta etxeran laugarren izkinatik eraman ditu. Orduan itxe atera zen nire aita gauzen denda hartatik aspertuko